Maria del Rio, Euskal Herria Bilduko Bilboko alkate gaia, egunon. Egunon. Bueno, zure hautagaitza izan zen, ezagutu genuen lehenetarikoa, pasaden, kainaren 2an izan zelako, nolakoa izan da ordutik ona bidea, eta aurretik daukazun erronka? Bagia izan da oso interesgarria izan da, ze aukera izan dut Bilbo barru-barrutik ezagutzeko. Noski ezagutzen dituen auzo guztiak, baina ez da gauza bera, ez egotea herritarrekin, auzo elkarteekin, ez? Eta hainbat eragileekin auzo bakoitza bizitatzen, eta ikusten hor dauden, nola bizitzen diren, ze zailtasunak dauden, ze erronkak eta ze proposamenak dituzten. Oker ezpanago, eta ala baldin banago esadazu, gehien erabili duzun esalietako bat izan da, Bilboki iraultza behar duela. Zer irauli behar da? Nola imaginatzen duzu etorkizuneko Bilbo? Gure lehentasunak askotarikoak dira, ez da, itzegin aldugu eta segurazki itzegin dugu bat, etxe bizitzak, gizarte kohesioaz, eta bar luze bat. Eta nahi duguna ere, azkenen asko esan dut ere, nahi dudana, iruditzen zaidala, bilbotarrok bagarela ekologistagoak, feministagoak eta eskertiarragoak gure udala baino. Eta nahi dudana da, gure udala bilbotarron antza handiagoa izatea. 101 premiazko neurri planteatu dituzu zure programan, lehen puntuak arreta berezia egitu digu, nolabait edo arautu egin beharko litzatekela, herritarrek politikan izan beharko luketen parte hartzea. Handiagoa behar luke parte hartze horrek? Bai, dudarik gabe, nik uste dut eta hori nik uste dut garbia dela esparru guztietan, gure udalak bizkarra ematen diela bizilagunei eta baita ere elkartei. Eta nik uste dut hori galera nabaria dela, ze azkenean ari zara hor galtzen dugun altxorrik handiena. Beste gai polemiko edo izketa gai bihurtuenetako bat, segurtasunarena da, EITB Fokusek erakutsitako kezka sorta hortan ikusten genuen, beste hiri batzuekin alderatu da, lehen postua hartzen zuela Bilbok. Hiri segurua dela esango zenukezuk? Bai, nik esango nuke hiri segurua dela. Dena den, aitortzen dut segurtasun eza sentsazioa ere kudeatu beharrekoa zerbait dela, ez? Gure bizitza asko mugatu alduelako. Dena den, segurtasuna hitz egiten badugu, nik uste dut ikuspegi zabal batekin hitz egin behar dugula, ez? Segurtasuna egia da badala ere, etxe bizitzarako aukera, badira, ez? Kohesio soziala, badira gauza asko, baina nik esango nuke beharrezkoa dela epe ertainerako eta epe luzerako politikak egiten. Bilbon, 2018an onartu egin zen segurtasuneko pakto bat, alderdi guztiek sinatu genituen, eta horretan prebentzioan jartzen zen fokoak, eta horrelako neurrietan, eta nik uste dut horretan sakontzeko beharra dagoela. Paktu horretan hartutako erabaki hortaz, uste duzu ez dutela funtzionatzen, ze alternatiba, ze neurri gehiago hartu behar dira edo, ze montatako hausnarketa egin beharko litzateke? Bai, nik uste dut hori dela garrantzitsuena, ez? Benetan hausnartu zeintzuk diren errealitateak eta ez erabili bakarrik, ez, esloganak, eta bereziki nik uste dut Erkoreka sailburuak berak esaten zuen moduan segurtasunarekin oso modu pedagogikoan jokatu behar dugula, eta ezin duguna da bultzatu arriskugarritasun sentsazioa gure populazioan. Pimeño gehiagotan aipatu didazu, etxe bizitzaren kontua, Bilbo ez da salbuespen, alokairuen prezioek gora egin dute nabarmen, udaletik zen neurri eraginkor hartu daitezke etxe bizitza eskubidea dela bermatu ahal izateko? Bai, udaletik neurri asko hartu aldira eta gainera hemendik aurrera eta latorren legealdian aukera gehiago izango ditugu. Onartu berri den legea dela eta lehenengo eta behin garrantzitsua izango zen alokairuan prezioa mugatzea. Baina baita ere ikusten dugu funtseskoa dela ofizina bat sortzea piso turistiko horiek askotan legez kontrakoak kontrolatzeko eta beharrezkoa da ere etxe bizitza publikoa, etxe bizitza soziala, alokairuzkoa biderkatzea. Egungo udal gobernuari askotan aurpegiratu zaion kontuetako bat da, auzo desberdinen arteko arrakala geroz eta handiagoa dela. Hala uste duzuzuk eta nola ekidin daiteke hori? Bai, alanda, datu guztiek horrela erakusten dute. Auzo batzuetan, besteetan baino, 7 aldiz aukera gehiago dago langabezian egoteko. Pobreziaren aldea ere nabaria da, esaterako auzoek aberatzenetan edo badute errentaren hirukoitza. Eta honek eragina dauka esparru guztietan, bizi itxaropenean ere. Esaterako Otxarkoagan erdialdean baino 6 urte gutxiagoko bizi itxaropena dago. Esaten duguna eta errepikatzen ari garen behin baino gehiagotan, orain arte Bilbon vertikalean eraiki dugula eta kontinenteari eman diogula garrantzia. Behar
duguna da horizontalean eraikitzea eta benetan edukiari garrantzia eman. Horretarako, ze neurri planteatzen dituzuzuk? Bai, neurriak nik uste dut esparru guztietatik ibili beharko zirela, ezta? Hitz egin dugu esaterako etxebizitzaren inguruan, baina garrantzitsua lirateke esaterako ere, merkataritzaren inguruan hitz egitea. Gero eta gehiago eta gero eta ohikoagoa da gure kaleetatik ikustea lokalak itxiak, ez? Eta horrek, bueno, eragina dauka segurtasunean baitan, eragina dauka langabezi tasan, eta eragina dauka ere azkenean auzo baten bizitzan, ez? Eta bizilagunen arteko harremanetan. Esaterako horri lotuta proposatuko genuena da lokal publikoak eskaintzea ere hurbileko dendetarako. Askotan esan izan du da Bilbok identitatea galdu ez ote duen neurri batean turismoaren eraginez. Ez da, gero ez da frankizia gehiago ikusten ditugulako, gune konkretu batzuetan baita ere, ez dakit neurri horiek eraginkorrak ikusten dituzuen dagoeneko daukagune egoerarekin. Bai, egia da turismoa, gainera Bilbon turismoarekin beranduago hasi ginen, ez? Baditugu gertuko adibideak, esaterako Donostian, ez? Eta ematen du, hasi garela dinamika honetan, gehiegi pentsatu gabe nora goazen, ez da? Eta turismoak esan duzu auzo batzuetan daukala eragina, eta Holanda oso batzuetan gehiago ikusten da, baina inpaktua Bilbo osoan zehar da. Inpaktua daukalen esan dugun etxebizitzan, baina baita ere esaterako, bueno, lanbide prekarietatean, ez? Nolako lanbide motak sortzen diren. Eta nahiko adierazgarria iruditzen zitzaidan esaterako atzo banegola Aldezaharreko bidean eta ikusten dituen milaka fritur horiek, ez? Leku batetik bestera, alde batetik zer kontatzen duten, ez? Ez dakigula, bizilagunen bizitzan eragina nabaria izanik, eta gainera argi dago hori ez dela lanbide duin bat. Zer kontatzen dutela edukiaz, esaten duzu, zer kontatzen duten? Esan nahi dudana, bai, parkatu, esaitu dala ulertu hasieran. Bai, esan nahi dudana da, guk ulertzen dugu turismoa, egin behar duguna, guk turismora egokitu ordez, ez? Turismoa lortu behar da, bueno, gure bizitzetara egokitzea edo bizigarriagoa izatea. Eta baita ere horrekin zer esan nahi dut, nik uste dut ez dela oso erakargarri bat, hiri bat, frankiziaz beterikoa, ez? Eta bere nortasuna galtzen duena. Nahi dugu gu bizitatzera etortzea, baina horretarako, gure kultura ere indartu beharko dugu. Bueno, eta zuen programan turismo tasa ere gehitzen duzu, ez da? Bizitan datu zuen entzat, horrek ez da sortu du, Donostiaren kasuan Eneko Goiaberak proposatu zuelako, Eusko Jaurlaritzatik ezetze esan zuten, bideragarri ikusten duzu, Bilbon indarrean sartzea tasa hau? Bai, eta esan dakoa, nik uste dut benetan garrantzitsua dela askotan esan digute, ez? Zer gertatzen da, azten duz, hasi garela ez bakarri turismoa, ez? Ebentu handien dinamika hori, baina oso ondo jakin gabe nora goazen, ez? Eta hori ez da bakarrik EH Bilduren aldarrekapen bat, edo auzokideen aldarrekapen bat. Hitz egiten baduzu, hotelak ere kudeatzen dutenekin, eurek ere urderatuta daude. Alde batetik pisu turistikoen arazo guzti hori delate, eta baita ere ez dutelako nahi azkenean oso sentsazio negatiboa izatea hirian, ez? Turistekiko hori ekidin behar dugu, garaiz gaude hori egiteko. Eta Donostia gertu den muga hori, uste duzu, Bilbon ere aplikatu beharko litzatekela, lizentzia gehiago ez ematearena? Bai, nik uste dut, oraindik esaterako hotelen kasuan, baditugu batzuk proiektuan, batzuk daude oraindik egiteke, asko hasi da azkeneko urtetan hotelen plazak, eta horren azterketa egin beharko genuke, baina nik uste dut, topean ez bagaude, topera heltzear gaudela. Azpiegiturei dagokionez, bi referentzia garrantzitsu, programan jasota dauzkazunak, Errekalde auzoko bizilagunen eskaera historiko batena, 8 errepidea kendu, eta gune hori gune berde bilakatzea, eta egungo kasilla den inguru horri emongo zenioketen kontrako asmoa, ez da? Egungo udalak ez daukan asmoa. Zergatik bi puntu hauei arreta berezia? Bai, guri iruditzen zaigu, hasteko esandakoa, ez? Errekaldekoa bada eskaera historikoa eta hor sortzen dituen arazoak askotarikoak dira. Hasteko auzoa banatu egiten du, zarat arazoak daude, kutsador arazoak, segurtasunez arazoak ere eman ditzake, eta hori kentzeko bideak emanda daudela badirudi, baina benetan jarraitu beharko dugu, ikusi beharko dugu, epe horiek benetan betetzen diren eta bizilagunen erronkak errespetatzen diren.
Horretan oso interesgarria da, hegoaldeko auzoen plataforma deitzen den hori, 77 elkarte batu dira horretan, eta hor erakusten dugu, lehen esan dudan aberastasun hori, eta horiek prest daude lanean jarraitzeko eta benetan helburu hori lortzeko. Beste inkesta batzuk ere esku artean badauzkago, EAIOtak bere gehiengo absolutua oso gertu izango lukela, gehiengo absolutu horrek, zer sensazio pizten dizkizu? Bueno, ikusiko dugu, zer gertatzen den, esaten dugun ez beti inkesta asko daude, baina balio duen inkesta bakarra maiatzaren 28koa dela, eta nik edozein kasutan garbi daukat EH Bildu igotzen duala, hori bai diote guztiek, eta holen gainera sentsazioa nabaria dugu, badakigu inoiz baino emaitzik hoberenak lortuko ditugula, eta izango garela, behintzat, ezkerraren lidergoa hartuko dugunak. Hori xabarren zuen, ez da, igo bakarrik ez, azken inkeste gainera bigarren postua ere Euskal Herria Bilduri ematen diolako? Bai, hori da. Eta nik esango nuke hori baino gehiago garrantzitsua dela, lehen esan dudan moduan, ea lortzen dugun denon artean udal bat non herritarrok eta ez mugimendu sozialek ordezkatuak sentitzen garen. Jarraituzu mai gainean, egungo agintalditik edo aldatuko zenituzken hainbat kontu, EAIO eta Alderdi Sozialistak elkarrekin osatu duten koalizio gobernu horren ikuspegi positiborik ikusten duzu, orain arte zerbait positibo egin dutena? Hiriarentzat? Bai, noski, beti egiten dira gauzak, esaterako, kontua da, eta hori noski, ez du zalantzan jartzen politikan ari garenok, nahi dugulako gure hirientzat hoberena. Kontua da, bakoitzak zer ulertzen duen bere hirientzat hoberena dena, edo nork, edo zein pertsonentzat agintzen duen. Eta orduan zentzu horretatik, gobernuarekin kritikoa gara. El Salto egunkariagiri mandako elkarrezketan aitortzen zenuen, ikuspegi ekologista falta dela oro arrestela neurri konkreturik planteatzen bizi dugun trantsizio energetiko honetan? Bai, nik esango nuke, ari direla batzuetan nolabai partzea jartzen, baina gauden egoera neurri ausartak hartzeko unea da. Hiri guztietan gertatzen ari zaigu, eta Bilbon ere bizigara une oso, batzuetan interesgarriak edo arriskutsuak, ez? Aldaketa handiak etortzen zaizkigu, krisi energetikoa, aldaketa klimatikoa, digitalizazioa, eta bar. Orduan, aldaketa horiek etorriko dira. Kontua da guk eragin nahi badugu hoietan edo ez. Orduan, esaterako krisi ekologikoan, aipatzen duen elkarrizketa horretan, esaterako zuhaitz kopurua edo berde kopuruan Madrilen dagoenaren antzekoa dela, harrigarria iruditzen bazego ere, eta ari gara azken aldian ikasten terminologia berria eta berotasuneko irlak, eta horiek ere badakigu, eta inpaktua ez da bakarrik udak gero eta ezerosoagoak direla, inpaktuak hori badakigu heriotzak ere dakartzala. Eta beharrezkoa da, esaterako, aipatzen genuen adibidea, lehen, eta ikusten bagenitu lehengo plazak, lehengo ibilbideak, lehenengo parkeak, eta askotan ziren, hori, zuhaitz asko, vegetazio askorekin, bankuak elkarrekin egoteko, iturriak, eta zoritzarrez adierazgarria da nola plaza berriak egienetan izaten diran, zementoa, porlana besterik ez, eta ia zuhaitzik ez. Hori ez dauka zentzurik, eta gainera ez dator bat Europan zehar beste hirietan egiten ari diren mugimenduekin. Bueno, elkarrezketa amaitzeko, herritarrei mezu bat bultzatzea edo botatzea eskatu nahi duzu, minutu pasatxo daukazu, hortaz nahi duzunean. Bai, esango nuke maiatzaren 28an Bilbo bizigarriago bat nahi dugunak aukera paregabea dugula, ez? Gure bizitzak eta gure hiria hobetzeko. EH Bildu lehenengo indar municipalista gara, eta agintean gauden tokietan herritarrak eskubideak irabazten dituzte. Etxebizitzan, gizarte zerbitzuetan, parte hartzean. Lehen esan dudan moduan, benetan nahi dudana da, Bilbok daukan baliabiderik handiena, aktiborik handiena, udalak baliatzeko gaitasuna izatea, bilbotarrok. Nik uste dut, egunero, milaka eta milaka pertsona ari dira euren auzoen bizitza hobetzeko, euren bizilagunen bizitza hobetzeko, hainbat mugimendu sozialetan lanean. Eta horregatik, Bilbon bizi, Bilbon lan eta Bilbon zaintzen duten guztiei boska eskatu nahi diete EH Bildurentzat.
azken finean berdin duelako nondik gatozen bakoitza, baizik eta guztiok elkarrekin nora joan nahi dugun batera. Maria del Río, eskerrik asko eta zortean. Eskerrik asko zuri.